Hendaia eta Ziburu arteko erlaitza duela astebete pasatxo itxi zuten, eta orain zalantzak dira nagusi. Departamentuko teknikariak berriz ireki daiteken edo ez aztertzen ari dira egunotan, baina bizilagunak eta inguruko herriko etxeak arranguraturik dira. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera, erlaitza beraz gaur aipagai, baina eguneko arretagune nagusia Biarritzen dugu. Irati aretoan lurrama azoka hasi da jadanik, aurten emazte laborariak argitan emateko. Has gaitezen! Maritxu, 58 urteko basena farra da, goiz-goizetik lanean ari da. Hene etxaldea Lartzabalen da, esnetako ardiak baditut eta aragitako behiak. Eta esnea egiten dut saltzeko etxaldia esnetegiari, ez dut gasnarik egiten, eta behiak ahatxeak saltzen ditugu. Edabideetan eta ELB sindikatan lan eginetan duela 3 urte Maritxuk familiaren etxaldearen segida hartzean deliberatu zuen. Ofizio hau lanbide bat baino gehiago da, hemen bizi ditugu hainiz gauza. Lan goxo bezain zaila da, hori da, lan horrenak, hori da, uso ez ditugu kondatzen, ez dakit, da egunean lana galdi egiten duen denbora, eta azkuntzan egiak abalekin pasatzen dela, horren luzeak pasatzen direla. Egia bizi girela ingurumen batean, naturarekin, bizidunekin, natura kabaleak ere, eta horien ritmoan bizi gira, horiek egokitzen gira, eta behar ez da hola da eta ez kontrekoa, hori elitak euntza, eta bizigira ritmo batean, kanpoko ritmoak ere biztan dena eragin duela, beste ofizio guzietan bezala, baina behar dugu aizan, sasoi ez sasoi diren aldaketekin, pentsatuz bihar, egungo gauzek bihar ondorioa badutela, eta filosofia bat da uste dut. Xede argiak beraz, baina zailtasunak ere trumilka, beroa gerota gehiago, eta lehen gaien prezioen emendatzean bertziak bertze. Gu gure einean beti baikor nahi dugu izan, bestela ez gira aintzinatuko, eta hortako gira ere egitura batzutan, sare batzutan, sindikatuetan eta implikatuak gauzak aldarazteko, zenta ono nagusi den sistema eta pizuena den sistema da guk nahi ez dugun modelo bat. Duela mende erdia emaztien esku ziren baserriak 8 ziren, gaur egun enpresa berrien artean 28 emazteek sustatzen dituzte, dena den oraindik ere oroar gizonek baino 22 gutiago irabazten dute. Laborantzan denek guti irabazten dute, hor xifreak badira, emeza mailan eta ilaite esari apalak direla, hainbat gauza ez dira gure esku, eta gure esku direlaik ere, bada gure parrean erosle bat ez duena beti erosa ahalik guri gastatzen zaukune inean erosteko ekoizpenak, beraz hor problema orokorragoa da, bada hainitz egiteko laborariak ukaiteko soldata duinak izan gizon ala emazte. Laborantzan ere gerota emazte gehiago, atik zailtasun frango beti. Alare egia da bat tresneria mailan eta denak pentsatiak direla gizonendako, neurriak, pizkoak, hainbat egituretan, erabakigunetan eta gizonak direla ere nagusi. Bena, emazteak gerota gehiago dira, beste maneratez ikusten dituzte ere gauzak, gizon batzuk ere ikusten dituzte guk bezala. Bena, ofizio bat baino gehiago, gizarte modelo bat, bi hartzen nahi dugun, hori guzia, emazten artean biltzen girelaik, hori dugu ere partekatzen zen mundu nahi dugun, eta ez baitez bada emazte gisa ze komplikazione badugun etxaldean. Emazte laborariak argitan, aurten hori da, Lurrama laborantzaren azoka handiaren lelo nagusia, laborarien ustez funtsezko hitzordua. Eta uste dut beti balio diela eta beti eta gehiago, zenta bada gizartearekin edo jendarte batekin arroila beti eta handiagoa, gure ofizioa ez dute ezagutzen, gure realitateak ez dituzte beti ezagutzen, Lurramak hainbeste urtez egin du lan arroila horren tipitzeko. Eta hortziraluntatik Miarritzen 3 egunez hortan segitzen dute publikoan hurbileko jende interesatua baina. Bada ere jendartean beste kategoria bat, pixkat hainiz gauza leporatzen dituenak laborantxari, eta ez duena ikusten laborantzan badirela egiteko manera diferentak. Batzu kondenagarriak, beste batzu bultzatu behar direnak, eta aldaketa klimatikoaren aintzinean ere, hazkuntza ere, onda, eta gauza horiek bai badira ono esplikatzekoak jende tarte bat
bederatzi. Horiek oro eta gehiago Lujaman igande arratsa arte iratigunean Miarritzen. Erlaitzako bidea etxirik da azaroaren 2 tenpesta dela eta alerta laranja eta erosioagatik arriskuan den gune hau beraz, egun batzuetarako ixtea erabaki zuen departamentuak eta prefeturak. Azterketa teknikoak egiten ari dira egunotan, zorua ondoratzea arriskuan dela eta bidea berriro ireki edo ez aztertzeko. Arriskua duten 7 sektoretan egiten ari dira azterketa lana. Momentuz, ez dute deus ikusi bidearen estabilitate eta segurtasuna arriskuan jarriko lukeena. Dronak, argazkiak eta tokian bertan egindako miaketa eta behaketa lanen emaitzen ondorioz hartuko dute sarri erabakia. Bitartean, bizilagunak arranguratuta daude. Voilà, ça serait très simple de nous laisser un petit passage en bas. Bidea etxirik bere etxera ezin iritsi geratu da bizilagun hau eta azken egunetan Urruñako herriko etxeak bide bat ireki behar izan dio bertatik sartu eta atera ahal izateko. Nous avons fait une route en 3 jours, vraiment bien. Kasu bera Juantxo kanpinean. Hauzapeza baina, haserre dago lan horiek guztiak euren gain hartu behar izan dituztelako. Hori egiten bali bada, egan nahi du, guk behar ditugula beste 2 bide ireki, bai Juantxo salbatzeko eta bai Kautiera baitako ere moiak. Laguntza, kartzen gaitutzue, ez dugu laguntzarik, demerdazizte. Haitu gira, gure langileak haitu dira, zinez azkar. Departamentuak bidea ixtea erabaki, baina aterabideak proposatu ez dituela kexu dira gainera bertako bizilagunak. Guk erraten dugu itxi behar dela partea zokoatik ronpoenaino, eta gero usten dugu idekia ronpoenatik endai arte. Da, badie 3-4 leku nun gibelatu behar den bidea, berda 30 metro, ez dakiz zenbat, ez da teknikoki ez da oso zaila. Itxierak bertako bizilagunak zuzenki unkitzeaz gain, bertatik egunero lanera edo Ziburu, Hendaia eta Urruñara joaten direnen ibilbidea ere aldatu du. 9.000 ibilgailu pasa ohi dira egunero bide honetatik urtean zehar, bikoitza udaran, eta noski, orain, herri erdigunea autoz blokatzen da. Departamentuko presidenteak baina bertako bizilagunen zailtasunak kontuan hartu behar direla dio eta epe motzean behin-behineko erabakiak hartu eta egungo bidean moldaketak egiten joatea defendatu du. Hendaiako herriko etxeak ere bai herrira sartzeko bide garrantzitsua baita. Bizilagunen elkarteak ere gauza bera defendatzen du. Usten dugu baina ari diela mintzatzen, oain da 20 urte mintzatzen eta mintzatzen bilkurak egin, estudioak, gastuak hainitz, eta ez da deus atetzen. Pentsatzen dugu badiela jendeak blokatzen duena. Hendaia eta Ziburu arteko 5 kilometro inguruko bide hau noizbait erabat itxi beharko dela erran berri du prefetak erosioaren ondorioengatik. Eta Urruñako auzapezak ere gauza bera pentsatzen du. Itxasuak beti bere lana segituko du, naiz gibelatuko ditugun leku batzuetan, diruak kristona gostako du janeko, eta gero berbalin bada 20 urten buruan berriz hasi, ora ez dugu segitzen ala. Ara, realitate hori da, eta realitate hori ez dugu guk kudeatzen ala. Naturaren realitatea hor da, eta aldaketa klimatiko unek gauzak lastertzen ari ditu, eta hori ulertu behar dugu. Arratsalden berriz eta ostirala izanik asteburuko planak ere aurkeztuko dizkizuegu jarraian, fite, eta Baigorritik hasiko dugu gaurko itzulia. Jan Aritxelar euskaltzain burua zena omenduko dute bertan, mintzaldi baten bidez, zendu eta 10 urte, bete berritan. Euskaltzaindiak gaualdi antolatu du, Baigorriko aritza gogoratzeko plazaxoko gelan arratsaldeko 7:00. Bertan, lekukotasunak emango dituzte hainbat hizlarik, eta Pantxo Etxegoinek ezagunak ez diren filmen zatiak emango ditu Aritxelar berriro ere iruditan.
bertan, ikusteko. Hori batetik, ondotik dantzagina izatekotan bi hitzordu. Larun batean, Arrosan, San Martingo bestako ospatuko dituzte, eta horretarako kontzertuak emango dituzte, buzbu, basapiztiak eta kontrabanda taldeek. Igandean berriz, Patxi eta konpainia Bidarteko plazan izango dira mutxikoak eskaintzen. Eta asteburu osoko plana aipatu dugu saioan, Lurrama azoka hasiera jadanik iratigelan, eta egitarau osatua antolatu dute edizio honetarako. Hitzaldiak, lehiaketak eta animazioak ere izango dira. Bat aipatzekotan, Willis Drummond taldeak kontzertua du gaur gauean, azararen 18an diska atera egin. Eta ongi baderitzozue, Willis Drummonden doinuekin agurtuko dugu gaurko saioa, gu igande goizan itzuliko gara astekariarekin. Bitartean, asteburu goxoa pasa! La